guk ijituak dauzkagu hainbat momentu nun soziabilizatzen dugu gurekin. Osea, ijitua oso soziablea da, baina de puertas para dentro. Ez, beraien artean. Vale? Eta menos mal. Zeren gure elkartasuna printzipala da. Ulertzen? Eta hori batzuetan gaizki ikusita dago. Baina ijitu bat egongo da hor ospitalean norbait hiltzen baldin bada eta norbait jaiotzen denean. Vale? Eta hori guretzat, osea, elkartasun eta erresistentzia hori da zergatia guk oraintze bertan hemen gaudela. Neri gertatu zitzaidan, vale? 14 urterekin, formación profesional basikara, ez? Eramatea, ikustea bakarrik, beraiek esaten zuten. Zu bakarrik ikusi hau, zeren gustatuko zaizu, bigarren mailan, Eta nik nahi dut, atera hemen, DBH. Lehenengo mailan ere bai, tratatzen dizute, zuk eskonduko zara eta merkadillora joango zara. Eta gauz horiek desmotibatzen dute. Bale? Baina pilo bat. Eta zure familian ijituak, emakumeak hori egiten baldin badute eta gainera irakasleak hori espero dute zutaz, ez da erresa ateratzea hortaz. Ez da erresa. Ez? Osea, nik bakarrik esaten dudana eta nahi dudana da, irakasleak eta eskola beste ez ijitu pertsona bat bezala jokatzea. Eta ikastea. Osea, listo, nik ez dut esaten gehiago. Baina etiketa hori kentzea, izugarrizko pisua dauka.